Zure ametxetako etxean zaude, gurean beti oporretan sentituko zara. Geldirik egotea ezinezkoa egiten bazaizu, zure ametxetako etxe ibiltaria da hau. Handia eta erosoa da eta luxuzko apartamentu moderno baten antzera hornituta dago. Ohe handia, larruzko tapizeria eta egongela zoragarria nahi erara handitu daitekeena. Baina etxe honek badu beste abantaila handi bat ere, atzeko literak eta gainaldeko bi lagunentzako oheak erabat bereizten dituzte gaueko eta eguneko guneak. Berrikuntza sorta amaigabea aurkituko duzu, altzari egokituak, bi suko sukaldea. Labea, tapadun arraska, plater garbigailua, komuna, zeharkako LED argia. Bere 400 zaldiko motorrari esker, auto bat gidatzen duzula irudituko zaizu. Baina luxuzko bizimodu ibiltariak ere baditu ezinbesteko zereginak, eta horregatik beti egon behar du prest arropa garbigailuak.